urteak eman dituzu molde honetako elkarrizketak egiten, non erosoago hor, edo hemen? Hemen dudarik gabe, erantzuten gehiago kostatzen zaite, errespetu gehiago ematen dit, hankasartzeak. Nola nahi ere, zuk elkarrizketatzaile moduan, Ricardo Arregi kazetaritza saria lortu zenuen, Argi aldizkarirako egiten zenituen elkarrizketa horiengatik, nik halakorik ez dut lortu, beraz, emadazu aholku bat? Ez daukat aholkurik, besterik gabe, nire aholku bakarra ez, baina nire zeregina zen horri txuri baten aurrean jarri eta pentsatu, ze galdetuko nioke persona horri. Eta, asko ikasi zenuen, elkarrizketak eginda? Bai, ikasi nuen, jende pila bat ezagutu nuen, teloiaren atzekaldea ezagutzeko modua eman zian, begia jarri behar izan nuen bestela jarriko ez nukeen tokietan, sortu zizkian interes berriak, eta batez ere ikasi nuen ez erretzela ez txuria ez beltza eta hor tarteko matiz gris guzti horietan mugitzen ikastea garrantzitsua zela. Dena dela, kazetaritza lanak egin dituzuen ikasketak ez, zuk zuzenbidea ikasi baitzen nuen, nolatan, zergatik? Batetik ama abokatua zen eta hortik edango nuen zerbait, bestetik nahiko garbi neukan ordurako bersotan nenbilenez etxetik hurbil ikasi behar nuela eta Euskal Herrian, eta zuzenbide karrera Baionan bazegoen. Eta azkenik, uste dut ziketa ere izango dagian, baina ez neukan buruan karrera lana lotura hori ez, kasi-kasi. Ikasi nahi zen. Bai, eta karrera egiten hasi nintzenerako banekien ez nuela abokatu lanik egingo, orduan. Dena dela, abokatutzak eta bertsolaritzak ez ote duten antzekotasun handi xamar bat, erran nahi baita abokatu bezala nor nahi edo nor defendatu behar duzu, eta bertsolari bezala nor nahi edo edonoren diskurtsoa defendatu behar duzu, edo edonoren larruan jarri behar duzu. Bai, ez? Bai, eta bietan zabiltza zure burua salbatzen. Bai, xuri ere, bai. Bai, begira, txikia nintzenean, amak beti esaten zian, nire ama eta nire gurasoak etzien bersozaleak, eta beti esaten zian amak apuntatzeko berso eskolan horrexegatik. Importantea zela bizitzan posturak defenditzen ikastea, eta hori hitzez egitea, eta ez dakit, amak ikusiko zion ja abokatutzarekin loturaren bat. Kazetaritza ikastea eta kazetaritza lanak egitea eta zuzenbide ikastea erabaki kontzienteak izan ziren, aldiz bertsolari izatearena ez horren beste edo hala esan izan duzu, irakurri dut esaten zenuela bertsolari izan nahi ote zenuen pentsatzeko tenorea iritsi zenerako da gauzak oso aurreratuta zeudela eta ez zegoela atzera bueltarik. Bai, neurri batean bai, uste dut gu oso, amestabiok oso kontestu berezi batean atera ginen ez, eta bazegon hor iparraldean bertsolaritza berriz bultzatzeko proiektu bat, eta gurekin hasi ziren hori pixkat lantzen, eta atera ginen, eta atera ginenerako proiektua martxan zijoan, eta ondorioz hor geunden, ez? Eta, ez balitzaigu gustatu izan, edo ez bagenu nahi izan, ez genuen segiko, baina bitxetan da, behin horra iritsita, pauso zailenak iristea behintzat lortuta genukan, ez? Nik galdera singularrean egin dizut, eta zuk erantzuna pluralean egin duzu, amets eta biok esan duzu, plural hori zein enean da loteslea? Garai hori ametsekin oso lotua bizi dut, bion sarrera izan zelako ez. Gero, nik uste dut zorionez bakoitzak bere bidea egiten asmatu dugula, eta bakoitzak gure bidea egin dugun enean ere joan garela azten ez, eta uste dut zentzu hortan
garai hartan elkarrekin atera izana oso positiboa izan zen bezala, beranduago elkarrengandik askatu izana ere oso positiboa izan dela, ez. Amets eta sustraiz denio Unai eta Igor? Bueno, zeinu ja ez, uste dut, ja nahiko ikusita gaudela. Hor somatu zei zarruno bat naizela, niretzako beti izanen zarete gaztea. Bai, ja ez gara hain gazte jendearentzat, eta behitu lehen etorri naiz pentsatzen, ja ni ere erabat zartu nauen efemeridea, Ametsek orain dela 20 urte jantzi zuela bere lehen Nafarroko txapela. Nafarroko txapela jantzi zuen, garai haietan, Nafarroko txapelketa itzelako, Nafarroa garaia, gehi, Ipar Euskal Herria, gero, banandu zen, hain zuzen ere, zuek txapelak irabazten hasi zinetelarik, ez dakit bada horrek eragin zuen, edo beste zerbaitek manaketa? Ez dakit, eta, bueno, uste dut biei mesede egin zien banaketa bat izan dela gaur egun, Nafarroko txapelketa oso osasuntsu ikusten delako, eta xilabak ere gero eta indar gehiago daukalako. Ez eta elkarren arteko lehia zer moduz daramazue? Ametsek eta biok, hor xilaban eta txapelketa nagusian? Bueno, ez dakit ere lehia bezala daramagun. Ike berezirik ez daukazue? Ez, uste dut saiatzen gara bakoitza aldugun ongien egiten, eta badakigu hori dela gure buruari exigitu behar diogun minimoa esango nuke, ez. Gainera, uste dut, batez ere xilaban berriz badaukagula harreman lotesle bat, izan ere, uste dut biok sentitzen dugula, orain dela 25 urte hasi zen proiektu horren karga oraindik eraman beharra edo eramaten ari garela, ez, eta finaletan, nik uste azken finalean, hori nik oraindik igerri nuen, uste dut hemendik aurrera aldatuko den zerbait dela. Zeinen zintzoak zareten, halako erantzunetan, egungo bertsolariak zenbaitetan faltan somatzen dut, ez dakit Xabier Silveira baten edo Jon Sarasua baten kurroska da? Bueno, ez dakinik uste dut Xabier Silveirarekin txapelketan kantatuta nago, eta Xabierrek ere uste dut guk egiten zuela. Bere albezain ongi egin, eta gero, behitu, ongi ateratzen bazitzaion eta irabazten bazuen postu, eta bestela, etxera buru makur. Hori denoi gertatzen zaigun egoera da, baina ez dut uste horrek pike personal batekin daukanik lotura. Zeinen zintzoak zareten, eta zeinen argalak pasaizo bat kontatuko dizut, behinola alabarekin paseoan gindoa zen, eta lehendabizi topo egin genuen Julio Sotorekin eta gero zurekin. Eta alabaren galdera, azaldu nion, nortzu zineten, eta galdetu zian aizu, eta bertsolari guztiak horren argalak dira, zur eta lor geratu zen. Ez da kontua zure itxura fisikoaz mintzatzea, baizik eta galdera beste bada, eta da, badakit Julio kirola egiten duela, korrika egiten duela, eta horrelakoak egin izan dituela, zuere auzoan ikusi izan zaitute korrika, bertxotan ongi aritzeko fisikoki sasoiko egon behar? Bueno, nik uste dut burua despejatzen laguntzen duen zerbait dela, eta nire kasuan behintzat fisikoki ongi egoteak laguntzen dit, holtza gainean ere ongi egoten. Zergatik, batzutan bersoa ere uste baino fisikoagoa delako. Ez da inoiz aipatzen, baina egun batean bi saio dituzunean, edo lo gutxi eginda zoazenean bezperan berso afari bat eduki duzulako berso bazkari batera, fisikoki ongi egotea laguntzen du. Bai, horretara nindoan, gutxitan aipatzen da hau, baina irudipena, azken urteotan argi geratzen ari da, ezta? Futbolariak edo pilotariak nola, bertsolariak iraungitze data ere baduela, 40 urtetik gora, hola goi mailan, edo behintzat txapelketetan goi mailan, oso bertsolari gutxi. Bai, hori esango nuke, badirela urte batzuk, uste dut hori txapelketari lotuago dagoen zerbait dela. Uste dut, hor badago anekdota bat ez, Guardiola eta Kasparovek elkarrekin
afaria afaldu zutela eta Guardiolak galdetzen zion Kasparovi ea gaur egungo xake txapeldunari irabaziko liokeen. Eta Kasparovek erantzuten dio, lehenengo 2 orduetan sekulako paliza bat emango nioke. Baina hortik aurrera berak egurtuko ninduke, zergatik nik badakidalako ordu 2 horietatik aurrera irauteak zenbat kostatzen den eta nire gorputzak ez duela berriz hortik pasa nahi. Beira, kasualitatearen handia, gaur elkarrizketa egin diot goizean Euskal Herri Irratian Unai Garbixuri, nazioarteko maisua da, saken oso goi mailan ibilitakoa, gero profesionalki aritzeari utzi zion, beste bide bate egin du, baina justo honetaz esan dit gauza bera, 40 urtetik aurrera egun sakean, nola goi mailan eta oso zaila dela irautea, zuzen ere arrazoi horregatik. Bueno, dena dela desbideratzen ari gara, digresioan ari gara honekin. Aurrera segituz bestelakoekin, badago entrenamendu fisikoa eta badago intelektuala ere, izan ere gogoan dut txapelketa nagusiaren garaian, hor zenbiltzala, auzoko liburutegian, jotake entrenamenduan, zenbat ordu, entrenamenduan ez egiten hitza, baina prestaketan behintzat bai, zenbat ordu egunean nolako izaten da prestakuntza hori? Bueno, bakoitzak bere modura eramaten du hori ere, esanik uste dut, bersoa oraindik ez dagoela kirolaren pautetan, ez, kirolariek prestatzaile fisikoak dituzte, esaten dietenak, bueno, ezakitzen bat serie, ezakitzen, bueno, hemen ez dago halakorik eta bakoitzak bere modura egiten du, bilatzen duenaren arabera ere bai, ez, nik ezagutzen dut jendea paseatuz, lantzen duena, paseatuz, pentsatzen duena, beste batzuk eserita egon behar dugu eta konzentraziora biltzeko biltzen laguntzen digun espazio batean, ez? Ni txapelketa garaian ume jaio berri bat neukan etxean, eta etxean ez zegoen isiltasun handirik, eta orduan auzoko liburutegira joaten nintzen, ez? Zer egiten nuen bertan? Pentsatu gaiak nondik heldu nitzaken, zer erakutsi nahi nuen, zer ez, zein izan zitezken nire indarguneak, zein nire ahulguneak, gaia modu batera baldin bazetorren nondik elniezaioken, ez dakit, estrategia guzti horiek ez. Eta ongi atera zitzaizun, izan ere gutxitan esaten duzu bertsolariek final batean gustura geratu zaretela, eta horren ondotik, 2017koaren ondotik, alaxe esan zenuen, gustura geratu zinela? Bai, ez, uste dut gustura gelditu nintzela, nahiz eta, bakizu, gero gauzak dekantatzen uzten dituzunean, batzutan beti sortzen dela, hemen hau izan banu eta hor... Kuriosoa da, zetiko goan nuen hori, elkarrizketa egin izulako finalaren ondotik, eta esan zenidan gustura eratu zen dira, baina oraindik ez zenuela berriz ikusia finala. Ez duela hasiera batean sentsazioekin gelditu. Bai, ez dut berriz ikusi, baina ez daukat berriz ikusi beharrik, sensazio horiek badatoz burura, eta gero, aparte, ez naiz burbuila batean bizi, eta jendearekin hitz egiten duzu, eta, tortze zaizkizu zure sensazioak eta zure bertsoak, eta konturatzen zara nun egin zenezaken hobeki, eta nun gelditu zaren erren, ez, eta, naiz eta oso garrantzitsua den tabladutik lasai jeistea, eta ni asebet eta jeitsi nintzen, uste dut ere garrantzitsua dela zure zuloen berri izatea eta zulo horien motivazio izatea aurrerako. Eta ze gogoeta egiten duzu, horren ondotik, izan ere, hor egite dituzu ez zuen gogoeta gogoan dut, ezagit, 2017koa edo 2013koaren ondotik azal berritzeaz mintzo zinela eta zure bertxokera aldatzeaz, orain kontente, esan dute, zulo horiek zer dira egiturazkoak edo konpontzen aldirenak? Denetarik egongo da, esan nahi dute hori ja. Baina, bai, nire irakurketa personalaz gain, finalaz gain, gero
Adibidez, gelditu nintzen erremin puntu batekin, finala eta gero ez nuelako gozatu. Plaza mordoska bat euki genituen finalistok, eta ez dut uste gaizki jardu nintzenik, baina neukan sensazio bat, txapeleta on bat egin eta gero disfrutatuko duzu. Eta txapeleta on bat egin nuen, baina gero ez nuen disfrutatu. Eta orain badut horren damu edo horren mina ez, pixkat. Gainera uste dut ez nuela disfrutatu, txapelketak oso mugara eraman induelako, bai fizikoki, bai psikologikoki, eta gero ez nengolako plaza erauntzi horri behar bezain fresko erantzuteko moduan. Final horretan, aldaketan dixamarra ikusi genuen, gaietan, ikuspegietan, hor askotan aipatu zen zaintza erdian jarri zela, eta batek izkiriatu zuen, idatzi zuen, euskal kultur sistema berri baten sorrera ezote zen ura. Urtek ematen duten perspektibarekin, zer deritzozu, aburu horri? Bueno, bai, bistakoa da badaudela gai aldaketa, gaikera aldaketa bat badagoela, eta uste dut erantzuten diola, gizartean ere, gero eta indar gehiago hartzen ari den diskurso bati. Eta uste dut bertsolaritza eta gizarte hori zentzu hortan nahiko parean doazela. Eta nik espero dut, hemendik aurrera ere, hala izanten segiko duela, eta egongo dela beste salto bat evoluzio hortan, eta orain arte hainbeste kantatzen ez ziren gaiak kantatu ahal izango ditugula gehiagotan, eta orain arte kantatzen genituenak beste modu eta beste begi batzuekin kantatzeko aukera ere topatuko dugula bertsolariok. Horrekoan, Beñat Gaztelumendiri egin nion, jite honetako elkarrezketa bat, eta berak zioen gatazka, deidezagun, ezote den azkarreri desagertu bertso saioetatik orain dela unea bestelako gauzak esateko, eta bestelako gogoetak egiteko, eta nekea somatzen duela, gai horrekin, eta ulertzen duela jartzaileek eta ez jartzea, baina iruditzen zaiola orain dela unea gauzak esatekoa. Bai, izan daiteke. Nik uste dut ados nago neurri batean horrekin, eta beste neurri batean uste dut bertsolariak ere topatu dezakela espazio bat esan nahi duena, esan ahal izateko. Eta kasu honetan, gatazkari buruz kantatzeko. Gero nik uste dut, gatazkari buruz ere gaur egun kantatuko bagenu, orain dela 5-10 urte kantatzen genuenaz oso modu ezberdin batean kantatuko genukela. Uste duzu ahots gehiago entzuten direla orain orduan baino? Ahots ezberdin gehiago bertsolarien artean? Bueno, nik uste dut gizartean entzuten direla ahots ezberdin gehiago, ez? Nik uste dut lehen dena zela denak ginela geundela gure lugakian sartuago, orain iruditzen zait lugakien artean dabilen jende mordoska bat dabilela. Zaintza aipatu dugu eta gogora datorkit korrika ez ezik, auzoan ikusi zaitu dela aurraren, semearen gurditxoa bultzatzen hainbatetan. Elkarrizketaren batean esana duzu, aurrak, semeak aldatu izkizula, lehentasunak eta baloreak eta hankazgora jarri dizula guzia. Bai, aldatzen dizu. Zaintzak azkenean, hori, zaintzeak. Bai, baina ezakit, uste dut, esperientzia hortatik pasaden askori pasazaion zerbait dela, eta bai, niri munduari begiratzeko beste angelu bat eman dit, eta talde horretatik oso pozik nago eta oso eskertuta. Hazi eta ezi aldizkarian egin zituzten elkarrizketa, zaintzaz eta gurasotasunaz eta honetaz guztiaz, eta hartan zenioen bazenuela kezka bat edo, eta zen aurra zaintzeagatik aita kul bat zinela, eta aldiz bikotekidea inork etzuela jotzen kultzat, guaitzat, gauza bera egiteagatik, emakumea delako. Bai, hori realitate bat da, eta horregatik ez dizut nik ni saiatzen naiz privilegio bezala bizitzen, goizero eraman dezaket, semea eskolara, eguerdiro jaso dezaket,
egon naiteke berarekin, bueno, ez dakit orain ere, krisi honen erdian, bueno, lan orduak moldakorrak ditut eta berarekin egon naiteke, disfrutatu dezaket berataz, eta, hombre, batzutan faltan botatzen dut niretzako denbora, batzutan minak sortzen dizkit, batzutan nahiko nuke askatasun gehiago, baina, bueno, privilegioa da, gaur egun gauza dauden bezala, zure seme-alabekin denbora pasa ahal izatea. Eta ez da privilegio txikia, gainera. Aurrera segituz eta bestelakoei helduz, edo gai berari helduz, nudi behiratzen zaion, generoaz ari ginen, zeharka bada ere bertsolaria, gizonezkoa, Usue Alberdiren kontrako eztarritik liburua irakurrita zehar? Zer, nire ustez liburu horrek meritu handi bat du, bat da ahotsa eman izana, bozgoragailua eman izana hainbeste bertsolariri, emakumezko bertsolariri, eta bestea gaia mai gainean jarri izana, niretzat personalki ez da deskubrimentu bat izan, banuen hor aipatzen ziren errealitate askoren berri, eta, bueno, bai, konforme nao, esaten den ehuneko handi batekin, eta uste dut, bueno, balio behar duela irakurketa bat egiteko, eta irakurketa hori da, jende asko uste dut bertso mundua idealizatuta eduki duela, eta esateko, ez gara beste inor baino gehiago, eta ez gara beste inor baino feministagoak, eta ez goaz inor baino aurrerago, eta uste dut liburu honen arira jende batek ere aprobetxatu duela bere miseriak ez begiratzeko, eta hasi dela bertso munduan ze gaizki zaudeten, bueno, begiratu zaztu zure etxean zer dagoen. Kazetaritzan ere egin beharko genuke horrelako ariketa bat. Ez gara bestea baino gehiago, baina gutxiago ere ez, eta behintzat, bertute bat daukagu, gure miseriaz hitz egiteko gaitasuna badagoela, ez? Eta orduan, bai, nik espero dut, hor sortu daiteken hitz egiteko espazioa aprobetxatzea, ze ez goaz gizartea baino aurrerago, eta ez dut uste talkan eta talkan ikasten 5 urte pasa daitekena, hitz egiten, ezakit, 5 hilabetean konpondu badaiteke, 4 urte terdira baziko genituzke. Elkarrezketan atera da hainbat bider ikusi zaitu dela auzoan, akaso ikusle batzuek ez dute jakinen, baina Iruin hartu zara, Urruñatik Iruñera, Arrotxapea auzora etorri zara, eta gora datorki finaleko agur sonandiko hartan periferiaren aldarria egin zenuela, segitzen duzu aldarri hori egiten? Bueno, bai, segitzen dut aldarri hori egiten noski, baina era berean gero ikusi dut nola erabili den eta zenbateraino zabaldu den, eta, bueno, uste dut, bersotan derrigorrez simplifikatu behar dituzu gauzak ez, baina ni ere kontziente nintzen periferiaren aldarri hori egiten ari nintzela nun, eta urteko kultur ekitaldi, euskal kulturaren ekitaldi hegemonikoenean. Iruña periferia da, Donostiarekiko segurazki bai euskal munduarentzat, baina Tuteran bizi denarekiko, ez, kontraesan guzti horiek ikusten ditut. Ni periferian nago, gauza askotan bai, baina gizon zuri heterosexual, kasi 40 urte betetzera doana, hemendik 3 urte, 2 urte barru, bueno, ez, orduan, zen nahi dut, nik ere ipurdian zuloa, ez. Idazle zenbaitek eta kazetari zenbaitek egin zuten halako kritika bat bertsolaritzarekiko, euskal kultur sisteman zentraltasuna duelako eta indar posizio batean dagoelako, eta halako kritikei zer? Bueno, bai, oso ongi. Nik uste dut, bertsolaritzari ez zaiola ezer oparitu ere. Gaur egun dagoen tokian baldin badago, bere garaian ongi antolatzen
jakin zuelako dela, elkarte indartsu bat daukalako atzean, mugimendu bat sortzeko gai izan delako, eta bueno, ereinduen hazi horrek fruituak eman dituelako, baina horraino, gero ez dezagun pasa ere, denbora esaten ze guapoa garen, ze jatorra garen, ze badago ere euskalgintzaren beste alde bat, berso zale elkartea eta berso mundua eredutzat jartzen duena, ez? Eta nik uste dut ez dela ez bata ez bestea. Gauza batzuk ongi egin ditu, berso munduak, beste batzuk seguraski ez hain ongi, baina bere bidea egiten ari da, eta hori nik uste dut onartu behar zaiola. Indar posizioaren erlatibotasuna, horrekoan Beñati Gaztelumendiri egin nion elkarrezketa, eta hark esan zian, halako ariketa, gardentasun ariketa bat egin zuen, eta esan zian, hainbat hilabetetan, bertsolari profesional moduan, ez duela irabazten Espainiako edo Euskal Herriko lanbide arteko gutxieneko soldata. Ez izan dudarik, ez izan horren dudarik, eta bueno, bersotan ere, bersotatik bizitzea oso zaila da. Eta Gorka Urbizuk badauka esaldi bat, nun esaten duen musikatik bizitzea oso erreza da, musikarientzat salbu. Berso munduan ere ematen da dilema hori. Eta, esatizut, guk ere badauzkagu gure kontraesanak, guretzat ere etorkizuna ziurgabetasunez beteta dago, are gehiago momentu hontan, baina jende apasionatu ere badago, eta horren aldeko apustua egiten dugunak ere bagaude, eta igual ere horregatik ere funtzionatzen du berso munduak. Hiru indartzeaz ari ginen, eta zu iritsi zinen, 2015an okerezpa naiz, ezta? Aldaketarekin batera. Bizitzen, bai. Ezagutu zenuen aldaketaren Iruñea, Joseba Xiron alkate zelarik, orain Maia ezagutu duzu, Navarra Sumako alkatea, zer iruditzen? Bueno, niri hasieran etorri nintzenean, hemen kale nagusian bizi ginen, eta oso deigarri egiten zitzaidan, nola balkoiti begira jartzen nintzen, eta kasi antzeman egiten zenuen kalean pasatzen zen bakoitzak zein ematen zion botua, zein karikaturala zen dena kasi, ez. Eta gero bizi izan ditut hori, Katakraken sorrera bera, ikusi nuen, Sasiron alkate iristea, eta udaletxe plazan jendean negarrez, ez dakit ziren, gerora ulertzen joan naizen gauzak, ez, niretzat, ni ez nator indarra abertzaleek agindu duten herri batetik, politikagatik negarrez, baina irabazi, baina gero ulertzen duzu zer dagoen azpian, ez, eta bueno, garai politak izan dira horiek uste dut, eta garai ezainon hauek goxatzen laguntzen duten, goxatzen laguntzen duten perspektiba. Espainiako telebistan modako galdera da ea zenbat diru duzun, hori ez dizu galdetuko, askoz euskaldunagoa da galdetzea politikoki non kokatzen duzun zeure burua? Bueno, uste dut, ez dela inongo sekretua ezkerra abertzale inguruan kokatzen duela nire burua, eta bueno, egia esango dizut, azken aldian politika nahiko distantzia batetik bizi dut, nik ere eduki dut politikarekiko garai sutsu edo suar bat, eta azken aldian bintzat letra larrizko edo alderdien politika horrekiko halako distantziatxo bat markatzen dut, baina ezkerra abertzale inguruan, eta gero gustatzen zait auzoan eta ikusten ditudan ekimen txikiago, baina seguro asko politikoagoak diren horietan parte hartzea ez bada behintzat fijatzea.
Esan duzu ez dela sekretua esatea ezker abertzalearen ingurukoa zarela, gauza gorrela sekretu batekin. Amaituko dugu elkarrezketa, gustatu zaidan sekretu batekin edo kontu batekin. Hasi aurretik esan didazu, hobeto konfinamenduaz, koronavirusaz eta alako ez gehiegi hitz egiten ez badugu, iritzi asko irakurri ditu dalako honi buruz, baina iritzi propioa oraindik ez du dalako landu, eta iruditu zaite bertsolari batek hori aitortzea oso gauza ederra dela. Balirudike eduki behar duzuela iritzi finko eta irmo bat edozein gauzari buruz. Nien gero eta gutxiago dauzkat. Egia esan, lehen galdetzen zenidan txapelketa bat nola prestatzen den, uste dut hori ere badela. Lantzea gauza bat zuen inguruko iritzia, eta bestea, iritzirik ez daukazunean edo iritzi garbirik ez daukazunean, nora plazaratu hori albezain modu zintzoenean ez. Eta uste dut, etorkizuneko bertsolaritzak bigarren konponente honetatik gero eta gehiago eduki dezakela. Bada, hemendik eskaera bat gai jartzailei, datozen saioetan sustrai ez galdetu koronavirusari buruz, aldela, eta zuretzako diosala, auzoan ikusiko dugula elkar. Espero du daiet. Niri ere auzo zalea, bai. Eskerrik asko.